amarrek ere ama izan zuten. Eta hor dago amamaren arrastoa. Bere baratzea, bere jakinduria isila, bere eskuetan denboraren aztarnak. Amamaren etxea etzen bakarrik leku bat, tenplu bat zen, bakearen tokia. jaso dugu hizkuntza, sukaldaritza, istorioak, kantak, baloreak. Eta horregatik, bakoitzaren barruan ama bat bizi da oraindik. Beraien hizketaldietan,
keinuetan, gauaz estaltzen gaituen manta horretan. Tradizioaren ariak josi egiten gaitu, eta amamak dira gure arbasoen ahotsa, oraindik oihartzun egiten duena.